Gaxi, hemen ez dago xaboirik. Begiratu ongi. Bilatu? Inor badago hemen? Bai, norbait badago, hor, gelan. Inorrez, hemen ez dago inor. Inor badago? Bai, norbait badago. Ez dago inor. Aizu, kaixa bat mesedez? Ezer badago barruan? Ez dago ezer. Bai, zerbait badago. Ezer badago? Ez dago ezer. Bai, zerbait badago. Beira, hemen ditugu litrokoak, hemen litrokoak, hor behian 5 litrokoak, horko beste estanteri hortan. Barkatu? Aizu, non daude xaboiak? Hor atzean. Graxi, hemen ez dago ezer. Hor dago neska, galdetu. Xaboiak Eta zapiak. eta zapiak. Begira, mostradore aurrean, Mostradore aurrean, mahai azpian. mahai azpian. Zapiak? Kaxan, hor daude zapiak. Eta xaboiak? Xaboiak bazterrean, apalean. Eta ardoa nun dago? Hor, ate ondoan. Mostradore aurrean. Mostradore atzean. Mahai azpian. Mahai gainean. Ate ondoan. Hemen ez dago ezer. Begiratu hor. Agur! Kontuz! Kontuz? Kontuz, kontuz! Argi bili! Agur, aitatxo! Agur, seme. Argibili. Erne? Erne. Erne.
Egunoa Margari. Gosaria prest dago. Oraindik lo nago. Ireki lehioa mesedez. Eguraldi ederra, kalean ez dago inor. Igandea da. Eta jendea hoean dago. Badago mermeladarik? Ah, bai, sukaldean, mai gainean. Mermelada gutxi dago. Kontuz oso beroa dago. Ez dago azukrerik. Etxe honetan ez dago ezer. Bai esan? Aingeru, entzun. Nor da? Isilik eta entzun. Kale honetan telefono kabina dago. Telefono kabina non? Nor da? Botika ondoan. Nor da? Kale honetan badago kabinarik? Bai. Botika ondoan? Bai? Kabinan pakete bat dago. Telefonoaren azpian. Etorri azkar eta argi ibili. Gu ere hemen gaude. Baina nor da? Pakete bat telefonoaren azpian. Zer dau? Ez irten. Ez irten. Bai. Orduan ni ere bai. Kabina han, aurrean dago. Kalea hutsik dago. Ez dago jenderik. Bai, norbait badago. Hor, eskuinean, izkinean. Ez begiratu, baina atzean ere gizon batzu daude. Hemen dago kabina. Bai, botika ondoan. Jende asko dago. Atzean bai, baina aurrean ez dago inor. Kabina zerbait dago. Bai, telefonoaren azpian. Erne!
Ireki. Baina poliki, Kaixo lagunak. Barkatu. Patxi, zer da? Erne, Barkatu. Jaun Andreok, Gabon. edo arratsaldeon. Zer dau? Ez irten. Ez irten. Bai. Orduan ni ere bai. Kabina han, aurrean dago. Kalea hutsik dago. Ez dago jenderik. Bai, norbait badago. Hor, eskuinean, izkinean. Ez begiratu, baina atzean ere gizon batzu daude. Hemen dago kabina. Bai, botika ondoan. Jende asko dago. Atzean bai, baina aurrean ez dago inor. Kabina zerbait dago. Bai, telefonoaren azpian. Erne! Ireki. Baina poliki, Kontuz, kontuz! Argi bili. Agur, aitatxo! Agur, seme. Argibili. Erne?
Erne! Erne. Egunoa, Margari. Gosaria prest dago. Oraindik lo nago. Ireki leihoa mesedez. Eguraldi ederra, kalean ez dago inor. Igandea da, eta jendea hoean dago. Badago mermeladarik? Ah, bai, sukaldean, mai gainean. Mermelada gutxi dago. Kontuz oso beroa dago. Ez dago azukrerik. Etxe honetan ez dago ezer. Bai esan? Aingeru, entzun. Nor da? Isilik eta entzun. Kale honetan telefono kabina dago. Telefono kabina non? Nor da? Botika ondoan. Nor da? Kale honetan badago kabinarik? Bai, botika ondoan. Bai? Kabinan pakete bat dago. Telefonoaren azpian. Etorri azkar eta argi ibili. Gu ere hemen gaude. Baina nor da? Pakete bat telefonoaren azpian. Gaxi, hemen ez dago xaboirik. Begiratu ongi. Bilatu? Inor badago hemen? Bai. Norbait badago, hor, gelan. Inorrez, hemen ez dago inor. Inor badago? Bai, norbait badago. Ez dago inor. Aizu, kaixa bat mesedez? Ezer badago barruan? Ez dago ezer. Bai, zerbait badago. Ezer badago? Ez dago ezer. Bai, zerbait badago.
Beira, hemen ditugu 2 litrokoak, hemen litrokoak, hor behian 5 litrokoak, horko beste estanteri hortan, Barkatu, aizu, non daude xaboiak? Hor atzean. Graxi, hemen ez dago ezer. Hor dago neska, galdetu. Xaboiak Eta zapiak. eta zapiak. Begira. Mostradore aurrean, Mostradore aurrean, mai azpian. mai azpian. Zapiak? Kaxan. Hor daude zapiak. Eta xaboiak? Xaboiak bazterrean. Apalean. Eta ardoa nun dago? Hor. Ate ondoan. Mostradore aurrean. Mostradore atzean. Mai azpian. Mai gainean. Ate ondoan. Hemen ez dago ezer. Begiratu hor. Agur! Kontuz! Kontuz?